Egunon. Gaur, kafe bat hartzen dugu Lur Olaizola Lizarralderekin, variazioak laburmetraiaren zuzendaria. Laburmetraia duela egun batzuk aurkeztu zen Zabaltegi Tabakalera saiean, Lehiaz kanpo, eta gaur gurekin daukagu Lur Olaizola. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Maia, oso ondo. Beti hasierarengatik hasten gera, badakit hau oso lan pertsonala dela zuretzat, eta gustatuko litzaidake jakitea, zein izan zen proiektuaren abiapuntua. Bai, esaten duzun bezala oso proiektu pertsonala da, orain dela urte terdi gutxi gora bera, 2024ko urtarrilaren 6an nire aita hiltzan eta gainera bapatean gertatu zen. Eta, baino gertatu zaidan gauza gogorrena izan da eta oso momentu zaiak pasa ditugu. Eta doluaren prozesuan nengoela, hasi nintzen idazten. Idatzi nuen lehenengo gauza izan zen, Edurne Azkaratek ofean egiten duen nire aitaren azkazelen inguruko zatitxo hori. Hori idatzi nuen lehenengo, gero jarraitu nuen idazten eta pixkanaka jo nintzen gidoi bat sortzen, baina zalantza asko nituen, zenik ez nekien oso ondo benetan gidoi bat zen, edo nire eguneroko antzeko bat zen, eta orduan hori Maider Fernandez eta Claudia Salcedo gero ontzirela lantaldean eta nire bikoteari, eskatu nien mesedez irakurtzeko ea benetan hor gidoi bat zegoen edo niretzako kontuak bakarrik ziren, ez? Beraiek irakurri zuten, argi eta garbi ikusi zuten beraientzako gidoi bat zela eta hori izan zen pixka bat abia puntua esateko bagoazen kortoa egitera. Hori, esaten genuen ez, lan pertsonala dela, baina baita ere zure karreran edo egin dituzun lanen artean, ezberdina da, ze fikzioa bada. Orduan ezakit honek zerbait aldatu duen lan prozesuan edo zuretzako desberdina izan den lan egiterako orduan. Bai, dudarik gabe. Lehengoan beste elkarrizketa batean ere honen inguruan galdetu zidaten eta konturatu nintzen ere azken urtetan nire zinefilia aldatzen ari dela pixka bat eksperimentalagoetik fikzioruntz edo klasikoa goruntzez. Eta orduan, klaro, ikusten dezunak, zure zaletasunak ere baldintzatzen du zuk zeuk egiten dezuna. Orduan, hori dago alde batetik uste detela zer ikusia handia izan duela fikzio bat egiteko gogoarekin. Eta gero, bai, oso ezberdina da, niri ikaragarri gustatu zait fikzioa egitea lehenengo aldiz. Beldurra handia ematen zidan aktoreak zuzentzeak, erronka bat iruditzen zitzaidan, ez? Lehenengo aldiz nituelako bi aktore beraiekin lan egiteko, baina gero adibidez Pablo Palomarekin, argazki zuzendariarekin, filmaketaren plangintza, ez? Bai, dokumental batean ere egiten duzu, baina ez dakit, oraingo honetan sentitu naiz, benetan zerbait zerotik eraikitzen arituko banintz bezala, ez? Eta badaude bi ideia hemen filman, batetik enkuadernazioarena, laburraren inguruan irakurtzen, bazen eukala ideia hau nonbaiten lekuren batean eta berreskuratu dezula, eta bestea variazioena. Eta ezakite horren inguruan pixkat gehiago kontatzerik badokazun. Bai. Enkuadernazioarena komentatzen duzun bezala, nik dagoeneko 3. kuadernoa kortu egin nuenean 2022 urtean, proiektu horretan lanean nenbilela, hor bazegoen enkuadernazioan nolabait sartzeko ideia bat, azkenean proiektutik kanpo gelditu zala. Eta orduan, hau idazten hasi nintzenean, ideia hori errekuperatu nuen, eta gainera hori iruditzen zitzaidan zentzu asko zeukala, ze azkenean enkuadernatzen dezunean, liburu baten bizitza saiatzen zea luzatzen nolabait, eta doluaren inguruko kortoa izanik iruditzen zitzaidan zentzu asko zeukala. Eta gero variazioena, alde batetik bai dela oso aukerak eta pertsonala neri Goldberg variazioak, pagenak, beti asko gustatu zaizkidalako eta pertsonaiak esaten duen bezala, neri lasaitasun handia eman didatelako, baina gero gainera, gidoia idazten ari nintzela konturatu nintzen variazioen kontzeptua ere doluari oso lotuta egon litekela, ez? Ze azkenean iruditzen zait, dolua definitzeko hitz bakarra daukagula, ez? Dolua esaten duzu, baina gero pertsona bakoitzak bizitzen duenera hain ezberdina izan daitekeen, beti iruditzen zaidala variazio bat dagoela pertsona batetik bestera, kasu honetan, dolua bizitzeko erari dagokionez. Eta solasaldian atera zen hau konplexutasuna, doluaren edo doluaren inguruan hitz egiteko konplexutasuna, ez dakit konplexua den edo ez, baina zaila da hori transmititzea, eta ez dakit nola egin dezun, idazketa prozesu hau nola izan den, ze azkenean gauza asko ez dira esaten, ikusten dira, eta ez dakit hori nola,
nola egin duzu, nola landu duzun. Bai, ba ez dakiten kontziente izan Ja. den, hori alde batetik, baina adibidez, saioaren sola esaldian asko gustatu zitzaidan Edurne Azkarate komentatu zuela berarentzako bere pertsonaia akzioetan oinarritzen zala, ez? Eta nien nintzen konturatu, berak esan zuen arte agian pelikulaetan hori gertatzen da batzutan, ez? Eta hor pentsatu nuen, ze fuertea azkenean dolua bizitzen ari den pertsonaiari ez dio dala hitza eman oinarri bezala, baizik eta akzioak eman dizkio dala, ez? Eta agian inkonstenteki izan da, baina nik uste hori klabeetako bat izan dela adibidez. Gero adibidez bai geneukala beste nahi bat, ausentzia filmatu nahi genuen. Hori ere batzuek sentituko dute kortoan dagoela, beste batzuek ez, baina saiatzen ginen planoetan, pertsonai bat egon, pertsonai hori planotik atera eta kamarak ez pertsonaia jarraitzea, baizik eta utxik gelditu den plano horretan gelditzea ausentzia hori nolabait filmatu ahal izateko. Eta gero ere, ez gidoiaren idazketan, baizik eta filmaketaren plangintzan, niretzako oso garrantzitsuak izan ziren dauden bi zoomin kortoan zehar, ez? Gainera biek azkenean musikarekin doaz, eta iruditzen zait horrek ni ikusle bezala auskalo bakoitza ez, baina iruditzen zait momentu horietan empatizatu dezakezula Edurne barruan sentitzen ari den horrekin. Eta uste dut hor dela zoomin bat, ez? Kamara mugimendu bat, esango nuke. Eta Edurne aipatzen duzu orain, claro, hain lan pertsonala izan da, noiz sartu zen Edurne proiektura, nola izan da berarekin lan egitea, eta nola izan da aktore profesionalak eta zure senideak ere bai, lan berdinean egotea. Eta zuretzako zuzendari bezala. Bai, Edurnerekin, polita da, ze orain dela urte bete zinemaldian topo egin genuen festa batean, nila gidoia idatzitan eukan, eta nik banekien bera nahi nuela izatea protagonista. Eta orduan berarengan hurbildu nintzen, komentatu nion pixka bat, eta oso bere alabaietz esan zidan, eta, gero lan egitea berarekin egia esan, oso erresa egin zait, nituen beldurra kontutan hartuta, gero adibidez, nire ustez ere Sonia Almartxa dela irakaslearen papera egiten duen aktorea, Sonia Almartxak esperientzia handia dauka, eta tabla asko ditu, ez? Eta iruditzen zait, rodatzen hasi aurretik egun batean egin genuen ensaio bat beraiek bien artean bakarrik, eta momentu horretan elkar ezagutu eta elkarrekin ensaiatzen hasi horrek, eman ziola gero errestasuna rodajearen momentuan. Eta gero bai, komentatu duzun bezala, nire ama ere azaltzen da kortoan, asko kostatu zitzaidan bera konbentzitzea. Bueno. Ez zuelako nahi, baina, azkenen esan zuen, venga, bai. Eta, nik uste dut, hain giro polita zegoen rodajean, oso erresa izan zala, beraien artean, hori, elkarri laguntzea, ez. Gainera nahi edo ez, agian interesgarria izan da, ze eskulanak egiten ari direnez, kasu horretan nire amak enkuadernazioa dakienez, nire amak irakasten zien enkuadernazio pausoak egiten. Edo adibidez, Bokashi Estudioko Bilboko bineska etorri ziren hasierako pintura marmoleatu horiek egitera. Ez, eta nahi edo ez azkenean hori polita da, ze aktoreak erakusi dezaioke ez dakienari aktuatzen, baina beste horiek ere ari ziren aktorei erakusten eskulanak, ez? Eta leheno komentatzen genuen ez, hemen zinemaldian aurkeztu duzu lana, nola izan da, zinemaldian esperientzia, zure pasatako lana ere bai hemen aurkeztu zenuen, komentatu pixka eta ber nola bizi izan dezu hau. Igandeko saioa oso polita izan zen eta oso berezia, hain pertsonala denez laburmetraia, beldurra ematen zidan unkituta egiteak aurkezpena, ez nuen negarrik egin nahi, baina ondo dago. Azkenean horrela izan zen eta listo. Baina, oso berezia izan zen, azkenean, zinemaldiaren mailako jaialdi batean, baina gainera nire irian izan da, familia, lagunak, ekipoko jendea, orduan, oso saio berezia izan zen egia esan, bai. Eskerrik asko, Lur. Eskerrik asko zuri, Amaia. Eta orain, filmaren klip bat ikusiko dugu.
Aitak ez zituen azkazalak uraizekin mozten. Ahoarekin egiten zuen. Askotan sofan bere lekuan etzanda zegoela, hortzekin mozten zituen azkazalak. Eta hilara batean ordenatuta uzten zituen egurrezko besoan.